Hace 5 años, un grupo de personas de diferente ideología y trayectoria decidimos unir esfuerzos en favor de los derechos humanos y la paz, con justicia, pero sin odio, para poder contribuir así a conformar un espacio de convivencia en nuestro país. Dakizuen bezala, Sare euskal presoen eskubideen alde egiteko jaio zen 2014. Urtean. Guztiok oroitzen dugu 2011-tik indarrean zegoela, 2011 urritik indarrean zegoela etaren behin betiko suetena eta Euskal Herria bake prozesu batetan murgilduta zegoela. Aitzitik ez zegoen inolako erreakziorik, ez Estatu Espainolan aldetik, ez Frantziatik, eta beraz, bazen oraindik ere, nolabait bake bat oztopatzen zuen, bake iraunkor bat oztopatzen zuen auzia, hain zuzen ere gure euskal presoen auzia. En ausencia de violencia de ETA desde el 2010, los presos y las presas hace años decidieron utilizar las vías que la ley le permite para hacer valer sus derechos y acelerar su reintegración. Pero este camino está siendo obstaculizado una y otra vez por el Estado. A ese Estado le reclamamos decisión, le reclamamos valentía, le reclamamos voluntad para poder convertirse en agente responsable para la paz y la convivencia que tanto urge en este país. Eta bide berean, egun oraindik ere, euren egoera legalarekiko zalantzaz, herrira itzuli ezin diren errefuxiatuak dauden herritarren itzulera albidetzeko bermeak ezartzea. Eta noski, gizarte zibilaren aktibazioaren eraikuntza, aurrez aipatutako helburu eta baldintzen eskuratze eta kumplitzea ziurtatzeko bermea. Eta azkenik bukatzeko, Sarek argi du, bake zintzo eta iraunkorrean oinarrituko den etorkizun berri bat eraikitzeko aterak ireki dizkigula ziklo berri honek. Hamarkadetan sufrimendua, mina, bidegabekeria guzti horiekin amaituz, gakoa elkarbizitza baten eraikuntzan dago. Elkarbizitza hori errespetuan oinarrituriko elkarbizitza da. Eta hori lortzen ez dugun bitartean ez dugu benetako bakerik lortuko herri honetan. Herri honek bakea behar du. Eta bake horren oinarriak esan bezala elkarbizitzaren oinarri izango diren errespetua, eskubideak eta sufrimendu horrekin amaitzea da nolabait helburu. Etxipena eta gorroto hitzak ezabatu beharko genituzke gure hiztegietatik eta azpimarratu esan bezala eskubideak, erantzunkizunak, errespetua eta bakea. Empatia ariketak beharrezkoak dira elkarbizitza hau eraikitzeko, iragana hitz egin behar dugu, entzuten ikasi behar dugu, kontatzen ikasi behar dugu, konpartitzen ikasi behar dugu, eta gure asmoa da behintzat bide horretan ahalik eta lan gehiena egitea. Aldagai guzti hauek elkarlanean martxan jartzen baditugu, modu esponentzial batetan hasiko da bakearen biderako martxa. Azeleratuko dugu eta espero dezagun urte hurren gehiagorik ez egin behar izatea benetan bere emaitzak ematen baditu. Esan bezala gakoa danon elkarlana da, elkarbizitza osasuntsu eta baketsu bat lortzeko.